Asanblada bat iten ari gea, izartxo baldin zaigulako. Eta ordu nahi dugu aurkitu. Bilatzen beharko dugu, baina... munduko kontinentetan. Bale. Joan egingo gara, ez? Nenu? Gela bakoitza kontinente batera. Bale, baina... adibidez gu? No. Gu? Asiara. Asiara? Bale. Eta lehenengo eta bigarrengo mailako? No. Nora nahi dute? Nora jungo gehiago. Afrikara. Eta hirugarrengo mailako? Amerika. Eta txikik? Eta txikik? Nora jungo gehiago txikik bilatzea izartxo? Australia. Bale, ondo. Autobus hartuko dut da, guazen. Bueno, bida joan, Lehenengo eta bigarren mailakak Afrikara joan ziren, eta atzera pasa zuten. Nire esan ditan azkeneko alizazizon ikusi zutela. Ikusi duzu izartxo? Bai. Piramide horretan dago. Galdero, joakungo gara piramide horretara, begiratzera. Bai, guazen korrika. Korrika etxe? Galder, gezur esan digute! Orduan beste leku batera joan beharko dugu begiratzera. Guazen! Aize berua sale. Guazen izartxo bilatzea. Guazen.
orduan guazen altantza egitera? Arrain handi bat harrapatu du, orduan afaria badaukagu. Hipopotamo bat! Guazen hemendik! Harrapatu egingo dit! Guazen gazteak ematera! Hipopotamo juna! Yupi! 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 Zer guzti polita dagoen artean nahi dut hartuko dugu, baina nola koetean eta non bilatuko dugu koetea? Ni badaukat bat, baina estropeatuta dago. Orduan guazen saltatzera hartzen dugun? Aspertu egin naiz. Goazen hemendik. Leire. Aiba, seguraldi ona daukagun. Zer da hori? Hau zinea da? Eta begira zer jartzen du? Berbera Nazional Zinema Zentral jartzen du. Beri pokiz dago. Aiba, sortzitan da, baina bihar. Orduan joango gara eta bihar etorriko gara. Bale, pasen. Lehenengo mailatik gora Europa zeharkatu genuen. Aze toki politak ikusi genuen. The station is very far. The station is here! When the airplane arrives? No idea. Go to the airport. I will call. It's somebody there. That's right. It's somebody there. Wait. Good morning. We would like now when the airplane arrives. What did they tell you? The airplane arrived at 4 o'clock in the afternoon. It's very late. We will wait. Why are you sad? Because the sector is lost. Throw a coin? I don't know. Me, yes. Throw a coin. And my wish is... Where is his Sergio? I don't know. Let's ask somebody. Did you see one bear? Gu handienak Asiara joan ginen, eta zumendi izugarri bat ere ezagutu genuen. Venga, mugitu polia! Itxoini baiei negatuta dago! Itxoini ezin dut gehiago! Irati, esan ibai mugitzeko motok harrapatuko duela! Hemendik jutea da? Ez, hemendik? Gaizkari karete ez da hortik! Baina hemendik lortuko du karetera pasatzea! Nik uste dut ez oso mantxokoaz? Ibai, eta mugitu ez lertu bainez lortuko karetera pasatzea! Txoi! Begira, txinako arrasia, ze handi baten! Izantxo bilatu nahi baldin badego asko ibili beharko gara! Igual beste puntan dago! Egiru! Zema jende dago! Horrela zaila izango da izan
guazen bilatzea, agian aurkituko dugu. Venga, ahí va! Gutxu? Ya se me faltarán, tío. ¿Tienes que ir a casa, no? Baina, zer ari dira neska eta mutillo horiek egiten? Zakit, nik ere ez. Tai edo horrelako zeo zer ari dira, ezta? Zuk ez da nahi zu taitxi. Zer? Taitxi! Taitxi pixka bat egingo dugu? Bale. Eske nik ez den nahi. Nik ez, taitxi egitera. Zarra botako ditugu? Bale, baina pizka bat bakarrik, Mikel, zer taitxi klase da hori? Nere taitxi klase bat. Bale. Zer da relajatzen. Bai. Egunero indartzen. Bueno, zabain nagun behar dugu. Izartxoren bila jarraitu beharko dugu? Joazen Japonera. Bale, izartxo! Zer kostatu zegoen txalupa hau aurkitzea. Gainera, pillo bat ordaindu dugu txalupa. Venga, azka! Lagundu! Galduak gaude. Jo, seguran dira. Euria eta euria. Nola aterako gara hemendik? Ez dakit. Eta nora joango gara? Izartxo bilatzen segitu beharko dugu. Guazen niu badegira? Bale, eman arrozari. Ara, niu badeliko tren geltokia. Zenbat jende. Ze politxa da. Izartxo aurketuko aldeu, hain jende pilen tarte. Ez dakit ba, ze pena. Jende! Eta horrela nola aurkituko ditugu besteak? Ez dakit, pentsa saiatuko gara, ezta? Bai, baina eske bida, batatea itea, gero bestea sartzea, gero bestea ta. Zen mareoa. Ari izane, Damian, non zaudete! Hiru kare pasa ditugu eta denak erotuta daude jolin besta honekin. Erotuta daude. Lagundu, joli nahi didate! Zer guaia! Erotuta daude. Ni ez. Zuek egongo zarete erotuta. Nora, guazen. Guazen hemendik erregatik izutatik! India hauek erotuta daude. Alatoia nukatun erotuta daude. Izartxo! Hane, begiro zer polita den. Ala, ze polita. Eta uretan begiratzen badugu? Bale. Izartxo! Ze mina, ezin naiz mugitu. Hala ere, eskerrik asko ari. Ez da ezerritan, baina orain guazen hemendik. Itxaron, lehenago Taj Mahalekin argazki bat atera nahi dut. Venga, guazen. Hore txikiak ozeanera joan ziren hegazkinez oso urruti dagoela.
Oruna erosita. Ez daukat dirurik. Oru guk netorri eta amagoritzugu. Bale. Atxa. Atxa? Laguntza? Laguntza? Baina zu bakarrik harta? Zu bakarrik. Hola. Eta horrek? Bestearik duten? Besteari. Tipita. Beton sartuko gira. Oso ona dago. Oso ona dago. Ama pika una merluza. Hemen kokailen dit. Babaten berikuta. Ay, yo estaba mordiendo para que me acordara del velero. Egunon, non duzuna? Hemen. Se le pega. ¿Cómo te refugias? Te refugio. Hoy, lingotita completa. Gatita. Se le pega la mano. Y ahora que... Es que... ¿Me da la tapa? Sí. Había que coger la tapa. Y... Ahora tú coges. Próximo episodio. No, es para mí. Y yo. Agur. Te casco. Pues en Tina. A mi segundo. La humería que vende tú. Ahí está chorreando. Altxorra gurea da! Zer ikusten den? Hau gozea, hau gozea. Ea zerbait harrapatzen dugu. Ze arrain txikiak nahiago nuke bat handi harrapatu. Eta derrepente tiburoi bat azaltzen bazaigu. Així és, non zaudete! Intza, non zaude! Intza, non zaude! Intza, non zaude! Intza, hemen gaude! Non zeuden! Hor! Hemen! Non zeuden! Hemen! Galduta? Bai. Jose Gaude. Abrazo? Abrazo? Abrazo. Hirugarren mailakoak Amerikara joan ziren eta ze abentura pasa zituzten. Hau
egiten duen Alaskan. Begira, hartxuri bat dago. Izartxo ere hortxe dago, guazen bila. Mugi, eskapatu nahiko zaigu. Eskapatu zaigu. Hau nekala miak bilakeko desbaratzea. Egia da. Ei, txoron! Begira ze panpina polita niretzako hartuko dut. Izartxo da! Izartxo? Non dago Izartxo? Ai, ama, arraztu dugu! Mexikotik Las Vegasera bidaia handia egin dugu abesten. Egia da, asko nekatu gara. Arzeik irabazten dirutxa. Erakutsin kartak. Hainiteki bat. Aberatzen naiz! Hainbeste diru horrekin Izartxo aurkitzeko bidaia ordaindu dezakegu. Bai! Izartxo! Izartxo! Begira, Izartxo dago!
Gabi, txikia, nondikan ikusten da. Txikia da. Gora kanpo aldea guta. Igual ez? Bai. Enpresidentea